1513 urtean, Julio Bigarrena aita santuak exigit quantumantium agiria edo bulda ezarri zuen, eta honekin Nafarroako errege eta erreginak eskumikatu zituen, Fernando lehenengo Aragoikoa edo Fernando Katolikoaren konkista onartuz, honekin Nafarroaren konkista. Orain, Mintzo argitaletxeak eskubideak lortu egin ditu, dokumentu honen eskubideak zabaltzeko faksimil bat eginez. Eta hori dela eta Aritz dugu gurekin honen inguruko xehetasun guztiak emateko. Arratsaldeon, Aritz. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo San Marko. Posten naiz. Konta iguzu, lehendabiziko, zer da faksimil bat? Importantea galdera hori egiteaz eta askotan hitz egiten dugu faksimil eta faksimil edizioaz eta jendea ez daki faksimil bat zer den. Faksimil bada oso erreza. Etortzen da latineratik, faksimile, dela egin berdin-berdintxua egitea, eta orduan faksimil bat egiten denean zu lehenengo daukazu original bat, artxibo batean. Gu Nafarroako dokumentazio importantea, garrantzitsua argitaratzen dugu. Eta daukazunean, eta egiten duzunean, prozesu batzuk erabiliz, aintzineko prozesu batzuk erabiliz, notario bat etortzen da. Eta ikusten du dokumentu originala eta zu egin duzun dokumentua. Orduan bera notariatzen du, baieztatzen du berdintxoak direla. Eta hori da faksimil bat. Akta bat egiten da eta ikusten da, berdintxoak direla. Askotan hitz egin da faksimilez eta ez dira. Egiten da, edizio politak edo horrelako gauzak, baino ez berdintxoak. Eta hori da faksimil edizioa. Beti notariatuta dagona. Edo orain, exigit contumaciumen faksimila egin duzue. Bai. Bai, zer da dokumentu hau? Oso importantea da Nafarroarekiko. Oso importantea. Zergatiz eta honekin ja baieztatzen da konkista eta askotan esate didate, baino, baieztatea konkista bat, zenolako albiste txarra. Ez, gauza da, atzean dagona. Nola baieztatu zen konkista hori. Eta izan zen Julio Bigarrena eta Fernando Katolikoaren arteko pakto bat. Azkenan izan zen Nafarroa konkistatzeko. Fernando Katolikoak nahi zuen Nafarroa hartu, eta orduan azkenean behar zuen ejertzitoa zeukan, Europako potenteena, munduko potenteena, eta nahi zuena zen arma edo espiritual bat, ez? Denbora horretan 16. mendean oso importantea zen, eta orduan lortu egin zuen. Beraz, horrekin izan zuen, behar zuen karta edo bula, Nafarroa konkistatzeko, ez? Naiz eta bera, sartu 7 hilabete lehenago, Bula iritsi zen 7 hilabete geroago. Bera ja sartu egin zen eta konkistatu egin zuen Nafarroa. Eta hori, naiz eta botere handia izan Elizak, ze nolako aitzakiarekin egin zen? Aitzakia izan zen, Nafar erregeak herejeak zirela. Bulan jartzen du gainera. Deitzen dio, denetarik deitzen dio, eta hori ez zen egia. Gero daude dokumentazio bat dago, nola Nafarko erregina, Katalina, esanez bera kristaua dela, bera herejea zela. Baina gertatzen zena zen, Frantzia eta Espainien arteko hor gatazka bat zegon. Eta Nafartarrek erdian geunden. Nafarroako erregina eta erregea, Juan eta Katalina, ez zuten ez Espainiaren alde, ez Frantziaren alde jo nahi. Nahi zuten neutral egon. Baina Fernando Katolikoa izugarrizko indarra zeukan eta hasi zen bere teje manejeak egiten, eta orduan lortu zuen presioa sartuz Nafarroako erregeak Frantziako erregeekin Bloako tratadua sinatzea. Eta orduan tratadu horrekin Fernando Katolikoa jazeukan eskusa bat sartzeko zergatik. Eta tratadu horretan esaten zen, frantsesak zeukaten, ez dakit, enemigoak, problemaren bat egonez gero, Nafartarrek etorriko zirela laguntzera. Hori jartzen zuen hor. Beraz, Fernando Katoliko esan zuen, jazta, soinatu duzue hor, zue jo bar duzue nere kontra, ni zuen kontra jotzen dut. Juan de Albert erregea zeukan 18 urte. Eta horrelako tratadua, Bloakoa tratadua zen pixkat zirriborrotxua, 16. mendean horrelako trataduak horrelakoak ziren. Orduan hori erabili zuen Nafarroak sartzeko, baina baitare esan zuen, eta gu faksimilarekin baitare dago Aitor Peskadorrek egin duen liburu bat, investigazio liburu bat, beraiek esaten dute, edo Fernando Katolikoak esaten du, bera, sartzen denean sartuko da bakarrik Frantziara sartzeko. Baina gero, Nafarroari bueltatuko diola erreinua, testual, bera esaten du dokumentazioan. Ezen sartu zen eta ezen joan.
Eta orduan egin zuena zen ja Nafarroa konkistatu eta apurtu noski. Baina hor erregistratuta dago. Bai, dago dokumentazioa, bere dokumentazioa, bere gutunak, simankasen baita ere daude, bera esaten Nafarroak pasatuko dela Nafarroatik, baina gu da bukatzen denean, bueltatuko dela. Gelditu zen. Eta orduan, betiko, horregatik deitzen diote baita ere Fernando el Falsario. Baina, Orduan, gure historian sekulako garrantzizko dokumentua. Oso garrantzitsua. Hori da gauza. Osea, gauza ez da dokumento hori nafartarrentzat dela dokumentu, nahiko berri txarrako dokumentua ez. Faksimilak ez dira egiten bakarrik gauza on bat edo txarra den Nafarroarekiko, eta Amaiurko gatazkan eta Noainko gatazkan ospatzen dugu, eta izugarrizko paliza eman ziguten. Gauza da, ateratzea faksimil hori eta jendea pixka debatea irekitzea. Eta askotan, pensatzen dugu, argitaraletxeetan lan egiten dugunok, historiagileek nafartar guztia dakitela segertatzen zen, zer zen bula bat, nola konkistatu zen, eta ez, hori ez da horrela. Orduan, gauza bak ateratzen dira baita ere, gaur egiten ari garena. Eginez, ez, jendea pixka dibulkatzeko, ateratzea dokumentu originala, ez liburu batean, dokumentuen parte bat, baina originala, baina horkez esateko horrela ezin izan zela, osea, pakto bat izan zela, edo anexio bat izan zela, ez, izan zen konkista bat, puntu. Hori probatzen du dokumentu hori, ez? Eta gero ja bakoitzak pentsatzea edo dakienarekin, ez? Hori bakizu, bakoitza pentsatuko du nahi duenean, eta probak izan, bakoitzak esango du gauza bat, baina, gure misioa da hori, gu daramazkigu barkatu 35 urte argitaratzen gauzak, lehenengo nera aita, orain ni, beste jende askokin, noski, eta guretzat da gauza ateratzea, gero, bakoitza emango dio nahi duen sentidua, ez? Baina dokumentu hau polemikoa da. Bai. Da polemikoa horregatik, ez? Eta esaten da, batzuk esaten dute, anexio bat izan zela, pakto bat izan zela, zegoen momentu geopolitikoa, pixkat normala zela, horrelako erreinu txikia, konkistatzea, baina ni horrelako gauzak ez ditut ulertzen. Aitor Pescadorrek esaten zuen oso ondo konferentzian Polonia eman diote zaborralde guztietatik, naziak, hemendik eta Polonia ez da desagertu, jarraitzen du. Eta daukagu oraintxe, ez lehen baino oraintxe, eta estatu horiek oraindik ez zeuden, daukagu Monako, edo Luxemburgo, edo San Marino, herri txikiak dauzkagu baita ere, eta bere nazionalitatea daukate. Orduan, horrelako eskusa erabiltzea herri soberano bat inbaditzeko, gauzak denbora horretan horrela zilela eta inbaditua izan bartzela, bula hau probatzen du, irakurtzen duzunean, eta da oso luzea, inbasio hori izan zela arras injustua, noski. Eta esaten zen adibidez, faltsutua edo faltsua zela. Bai, nire dela urte batzuk arte, pensatzen nuen baita ere, Fernando Katolikoak egin zuela. Probatua dago, eta hori liburua irakurri bada, investigazio liburua ez, hori ez dela horrela. Egon zen polemika handi bat Arturo Campion eta Víctor Praderan artean, bakoitza bat karlista, edo karliston, eta Arturo Campion, ahertzalea ez. Eta zer gertatzen zen, batek esaten zuen Arturo Campion, Fernando Katolikoak egin zuela, eta Víctor Pradera Juan Sen Simankara eta aurkitu zuen dokumentazioa. Ze dokumentazioa zen? Fernando Katolikoak eskatzen barkatu, Julio Begarrenari berak eskatzen bula, esan ezaizu, biali bulaz eta behar dut, legalizatzeko konkista. Baina hori gauza bat da, ez egotea bula kutsutua ez, baina nola egin zen, zuk eskatzen badiozu pertsona bati, papa bati, aita santu bati, zuk egitea bula, ni justifikazio bat izateko, Nafarroa inbaditzeko, ez du egin Fernando Katolikoak, baina egingo balu bezala. Eta zer irabazten zuen horrekin aita santuak? Aita santuak ze korrupto bat zen. Orain ez dakit, baino denbora haietan korruptuak ziren. Liga Santa zen, jendea baita esaten du Vatikanoa zen existitzen, zen Roma. Orduan, Roma, Veneziako Republika eta Espainia zeuden sartuta Liga Santan. Gero sartu zen Ingalaterra baita ere. Baina Ingalaterra inoiz ez zuen Nafarroaren kontra jo. Liga Santa horretan, deitzen zioten Julio Bigarrenari el Papa Guerrero deitzen zioten, ez? Eta orduan bere irabazten duena zen, Fernando Katolikoarekin izatea beste interes batzuk. Liga Santa horretan zeudela. Zein zen? Italia. Italia zegoen zatituta. Bat zeukan Frantzia eta bestea Espainia. Eta Roma nahi zuena da Fernando Katolikoaren dena hartu. Hori zen interes bat, baino interes asko zuten. Ziren oraingo sozioak, ez? Ziren, beraiek. Eta orduan, hala ere, naiz eta dokumentu honi buruz asko hitz egin den ere Arturo Campion aipatu duzu, nafartar askok ez dute ezagutzen. Gehienek, lehen hitz egin duguna.
pensatzen dugu, denek ezagutzen dugula Nafarroako historia. Gero bakoitza, niri gertatu zen konferentzia askotan, herrietan, jende askotan, nahiko xelebrea da gauza hauetan, eta irakurtzen dugu liburutxo bat edo zer, eta ja dakigu Nafarroari buruzko dena, edo nik irakurri dut ez dakiz egunkarian, hau jartzen duela. Bueno, irakurri behar da, nork esaten du, eta zergatik esaten du askotan, ez? Baina gauza da hori, lortzea, irakurtzea eta jendea ezagutzea. Faksimila dira bakarrik 150 ale. Egiten da artesanalki bakoitza, ez? Baina hori lortzen duguna da jendea ezagutzea zeozer atera dela. Egongo da, jente tipo bat erosiko duela, eta nahi du horrelako dokumentu historiko potente bat bere etxean izan, eta beste batzuk enteratuko dira zer da bula bat, ez? Zeta azkenean bula ez da karta, Bula hitza esan nahi du plomozko seilua, sigilua. Eta orduan hori zen papak egiten zuen plomozko sigilu bat, eta hori da bula latinez. Baina, bueno, azkenean esaten dena da bula papal, paparen eskutitza, ez? Baina bula esan nahi du plomozko sigilu bat, seilo bat barkatu. Begira, ni hori ez nekien. Ez, eske askotan bula mesatzen dugu karta dela, baina berak bialtzen zuen izugarrizko gutuna ez, zela daukala 20 bider 53 da izugarrizkoa, eta gero berak jartzen zuen plomozkoa. Beste erregak erabiltzen zuten zera edo horrelako gauzak, adibidez Carlos Hirugarrena, baina gure errega, baina honek ez, papak egiten dute horrelakoa, plomokoa. Eta orduan, hori falsifikazioa lehen hitz egin duzuna, orain gogoratzen naiz, askok esate dute, bula hori originala oso ondo dagola. Eta esaten du, 500 urte pasata Romatik etorri zen, eta karo, eta apurtu egon bar zen, bula, bastakit, baina dago oso ondo. Baina probatuta dago egin zuela papa, nola egin zuen, baina egin zuen bera. Eta orain arte nun egon da dokumentua? Simancas. Simancas da, Estatu Espainiarrean dagoen artxibo importanterariko bat. Dago baita ere beste batzuk daude, baina Simancasen dauka 500 urte, eta han dago bula, gordeta. Han dago bula gordeta eta oso ondo gordeta gainera. Egia da, dago oso ondo konservatuta. Eta orduan beraiekin kolaboratu egin duzue... Bai, kontatzeizu nahi bauzu pixkat nola izan da gauza. Orain dela 5 urte, nahi genuen atera bula, baina zen, burokrazia da izugarri horrelako dokumentuak ateratzea. Gainera oso potentea kulturarki Nafarroarekiko, ez? Azkenean ministerioakin itzen genuen, Heziketa ministerioa. Esan ziguten, baietz, ze lanak, bakizu, galdetzen zute ez dakizen gauza, ez? Baina, ikusten zuten gure lanak, onak zirela, eta baina hitz egin behar genula Simancasekin. Zeta, handago dokumentua, eta karo, manipulatu behar duzu 500 urteko dokumentu bat, restauratzaileakin, eta da nahiko delikatuta. Joan ginen, baita ere, problemarik gabe. Eta horren hasi ginen egiten, gure jendearekin, eta beraiek sinatzen dute, esaten dizute zenbat atera, guk 150, baina nahi genu gehiago atera, baina guretzat, divulgatzeko berena da 10.000 atera, baina ez, ematen dizuten baimenak. Eta horrela izan zen, eta azkenean, dena sinatuta eta atera egin dugu. Urte pasata, lana eta ginta gero, eta orain dela gutxi izan dugu aurkezpena, ez? Eta nori zuzendutako dokumentua da? Dokumentua denei zuzendutakoa, ez? Azkenean, dokumentu hauek hitz egiten dugunean direla garestiak edo ez direla garestiak, bakizu, nik askotan esaten dut, batentzat 6.000 euroko kotxea izango da oso garestia, eta beste batentzat izango da oso merkea. Horrelako gauzaz, historia eta artea lehenengo ez da dirua izatea. Lehenengo da gustoko izatea horrelako gauzak. Ez dirua, lehenengo gustua izatea. Eta gero da, daude, saltzen dugunean, finantzatzen dugu, azkenean, da pixkat interesa izatea. Interesik barik, ni ferietan asko esaten dira, eske esaten dira, eta hau da oso garestia, daukazu baita ere 10 euroko liburuak, gu dauzkago baita ere 10 euroko liburuak, eta ez da ere ez dituzu erosten. Orduan gauza ez da garestia da, zu daukazu beste gusto bat, guretzat ez dago inongo problemari, baina beti hasten gareina horrela garestia, igual, historiaz jakitea hori da garestia. Hori da oso garestia, ez jakitea. Orduan, gauza hauek ateratzen dira jendea pixkat entzuteko eta ikusteko. Eta gero, batzu, erosteko noski. Nik hori esaten dut zinemarekin. Bai, eske da horrela. Jendea nik ez dut ulertzen, nik esaten dut artean, edo kulturan. Garestia, merkea, kapritxoa izatea, eske, zu igual pintura bat ikusten duzu, ez dakizen museoan, eta hasten zara negarka. Edo ez duzu ulertzen. Nik adibidez, impresionista pintura ez dut ulertzen. Eta esaten dute, balio du 4 milioi euro. Niri hau, txika, baino bestetzan da
gauza izugarria, Bai, badu bere publikoa, bai. badu bere Bai da, publikoa. bai. Hau ez du balio lamillo, baina bere publikoa dauka, eta publiko hori existitzen da. Bai. Noski existitzen dela. Eta bere garrantzia ere esan dugunarekin azkenean, eta gaur egun jarraitzen du izaten garrantzia hori. Gaur egun polemika jarraitzen du, eta jarraituko du, naiz eta atera proba. Faksimil proba, notariatuta, jendea jarraituko du izaten, anexio bat izan zela, eta, Fernando Katolikoa etorri zela ona, arratsaldon izan zuela, eta denek beraren alde jarri ziren, eta punto, ez, esan izan horrela. Baina, egiteko modu horiek jakin izan balira, gauzak aldatuko, ez dakigu, ez? Historia izan zen moduan, eta... Eske Nafarroa, zegon, orain ere baitare gaude horrez, baina zeukan bi erreinu oso potenteak. Orduan, gertatu zen horrela, gero hitz egiten denean Amaiurko gatazka edo noain, osaten da, Nafartarren 1522an, Nafartarrek egon ginen 1512tik 29ra, hor tartorretan egon ziren gatazkak, errekuperatzeko Nafarroako erreinua. Izango balitz, igual izango litzateke beste gauza bat, ez? Bai, nor daki. Eske nor daki. Dago anekdota txiki bat, guatera genuen liburu bat, Berengela, de Navarra, ez duela ezagutzen inor, baina Ricardo Corazón de León bai ezagutzen dute. Berengela izan zen Sancho Zazpigarrenaren, gure erregaren barkatu, arreba, eta beraz kondu zen Ricardo Corazón de León, ekin. Eta izan zen Ingalaterrako erregina. Bien artean ez zuten semalabik izan. Gauza izango litzateke bizkate ezberdina izango balitu ze. Baina, horrela izan zen gauza. Eta nortzaki ere nola jarraituko duen? Badakizu nola den, bizitza horrela da. Azkenan egingo banu hau izango litzateke horrela. Nafarroa azkenan erori zen, baina ona da ezagutzea nola erori zen. Nola erori zen. Edo nola barkatu, nola hartu zuten Nafarroa. Eta orduan, Mintzo argitaletxean bazaudete ere ohitutak baduzue ibilbide luzea horrelako dokumentuekin. Bai, gainera, 2018an 35 urte egiten ditugu, eta gu dauzkagu bai liburu normalak, bildumak eta faksimilak. Eta atera ditugu ez asko, eta atera ditugu 6-7, baina, karo, argitaletxe txiki batentzat, faksimil bat egitea, gure merkatua da Euskal Herria, edo Nafarroa, garaia eta bea, gure merkatua da hori, gure merkatua ez da Estatu Espainiarra, edo da oso txikia. Orduan ateratzea da esfortzu izugarria bai ekonomikoki, eta baita ere jendea kontaktatzeko historiagileak, artxiboak, permisoak, baina gure xedea ez da ateratzea txurroak bezala, baizik ateratzen duguna oso importantea izatea Nafarroarekiko. Hori beti egin dugu, eta dauzkagunak dira oso importanteak. Guretzat eta jendearentzat baita ere, debate idakitzen du baita ere. Bai, jaso izan dituzue, orain dela gutxi aurkeztu duzue, baina erantzunen bat edo... Bai, ikusi, gu gehienetan aurkezpen egin baino lehenago, 2 hilabete lehenago jasten gara pixkat jendearekin bezeroekin hitz egiten, eta jendearekin pixkat hitz egiten, ez? Eta konferentziaren bat egiten, aurkezpen egin baino lehen. Jendea flipatzen du dokumentu honekin, zeta gehienak ez dute ezagutzen. Bai, entzuna, baina ikusi duzu, baina entzuna, eta zer jartzen du? Entzuna bai, baina nola egin zen ez. Orduan, izan dugun retornoa, esango genuke, izan da izugarria. Zeta, hitz egiten ari garena momentu guztietan, ez? Hau idekitzen du debatea berriro. Baina ja dokumentuarekin. Ez, autore hau jarri duela, edo ez da honek jarri duela, edo hau da alde honetakoa, edo ez, hemen da ikusi. Espainiako ministerioa eta bula notariatuta. Hau da zegona eta hau egin zuten Nafarroarekin. Punto, eske hor ez dago inongo diskusiorik, baina noski egongo da. Eta hori ikusi dugu. Bai atele batetik eta beste aldetik, Bai, lehen aipatu ditugun zurrumurruak hori faltsua zela edo... Bai, eske ez da faltsua. Baina eske nik uste dut dela txarrago oraindik. Gauza bar da, zu falsifikatzea zeo zer. Eta beste gauza bat da, aita santuari esatea falsifikatzeko ez, egiteko nik Nafarroan sartzeko. Eske eta gainera sartua zen ja. Emaidazu zen, nila sartu egin naiz. Behar zuen bula hori Nafarroan sartzeko. Baina eske ja sartua zen. Orduan, ez dakizen olako argumentazioa erabiliko dute historiagile batzuk esateko, ez dakit, Nafarroa, anexionatu egin zela eta kafetxo bat botatzen, Fernando Katolikoarekin, Espainiaren part izan zirela. Bueno, orduan 150 ale. Bai.
Eta hori, nola eskuratu daiteke, partikularrentzat, baina gero ere agian liburutegiren bat ikusgai egongo alda, edo... Bai, liburutegiak gure bezeroen artean daude liburutegi batzu, beti hartzen dituztela denak, eta gero partikularrak ez dakit publizitatea egin dezakedan, gure web orrialdean, dela editorialmintzoa.com, hor, konektatzen zara, joaten zara, eta eros dezakezu, baina gauza hauek hobeto da gu lehenengo joatea jendea ikusteko. Zeta horrelako gauzak erosea izango balitz karamelo bat bezala, ba ez. Orduan hor jendea mailera bialtzen du info@editorialmintzoa.com, hor bialtzen du mail bat, eta informazioa ematen diogu, jakiteko zer den hau. Eta gero, nahi badu ikusi, gu joaten gara, beraiek ikusteko, ikusteko bula. Hombre, gehienetan deitzen duena ez da kotila bat, nahi du, joatea bere etxera eta izatea inungo voluntarik hartzeko ez da gertatzen. Gehienetan jendea jadaki pixka bat ze presioan dabiltzan eta nola den gauza, eta esaten diozu, eta ikusten du, esplikatzen diozu pixka dena, eta orduan egiten da horrela, mailaz edo deituz, gure telefonora deituz, gauza egiten da horrela. Baina gehienetan da jendea jadakiela horrelako gauzak zer diren. Eta gero hori instituzioek ere eskuratu dezakete. Bai. Adibidez, parlamentuarekin, Nafarroko parlamentuarekin daukago akordio oso ona, eta Nafarroko parlamentuak oraingoa hartzen ditu gure faksimile osoa, guztiak. Iruñako artxiboa baita ere, unibertsitateak baita ere, unibertsitatea ez ditu hartzen, baina beste biak bai, publikoa eta pribatua bai hartzen dituzte, eta gero dira udaletxeak, udaletxe batzu. Izan daiteke edo udaletxe txiki bat edo handi bat, adibidez Amaiurko udaletxea hartu egin du, edo hartu behar du, barkatu. Egon zen han Amaiurren ibiltzen den Agirrek, bakizu hor ibiltzen dela Amaiurko gaztelua hor gauzak ateratzen. Eta horregatik esate dizut ez da bakarrik izatea udaletxe handi bat edo artxibo handi bat ez, da sensibilitatea izatea azkenean. Baina ere onelako dokumentuak azkenean, historiako ikasleentzat eta... Oso importanteak, oso importanteak. Ikusi, alkate bat izan nion, esango dizuz eta izan zen, ez dut esango ez alkatea, ez izena, ez herria. Eta gainera, nola esan zidan erderaz, esaera esango dizut erderaz eta da soinua da oraindik gogorragoa. Ni joan nintzen, eta gu errespetatzen dugu, gure gauzak ez ditu erosi behar, ez dakizten bat udaletxe, ez, guk joaten gara, beraiek ikusteko, eta importantea da, inpostuekin jendea baita ere izatea horrelako gauzak bere herriko artxiboan ikusteko, jakiteko zer den Nafarroa, hori da xedea. Baina, joan nintzen eta esan nion, hau da, eta gehienetan, akizue, zue baita ere jakinko zue, udaletxeak edo zuen komertzialak, basate dute ez daukagu aurrekontua edo ez daukagu presupuestua, hau ez. Honek esan zian, eta ardera esango dut, otazu, gauza hauekin, hau euskaraz, nik ez ditut hauteskundeak irabazten. Con orquestas y vacas, sí. Horrelako, esango dugu baita ere erderaz, nivel maribel. Horrelako gauzak entzutea partikular bat esan dezake, baina alkate bat. Horrelako gauzak esatea. Horregatik egoten dira, horrelako politikan eta instituzietan dago horrelako jendea baita ere. Gure kultura berdin zaiola. Eta azkenean ere, hauteskundeak existitzea eta bera hor egotea eta guzti hori da, historiari esker, kulturari esker, gertatu diren gauza guztiei esker. Hori da. Baina, bueno. Bakoitza dauka, egiten duzuena momentu horretan, da, bakizu, pixkat egin, eta, agur benur eta ikusiko gara. Baina horrelako esaerak, hori da tristea, ez? Da tristeaz eta hau ezin daiteke konparatu. Eskera importanteagoa ez dakit zenolako laguntzak ematea, edo telefona pagatzea, edo eskera beste gauza bat. Hori egin behar da, baino hau da beste gauza bat. Gara Euskal Herrian bakarrak horrelako gauzak egiten. Orduan ez da importantea gero ikastolako jendea ikusta horrelako gauzak ikustea. Zeta pena da, baina askotan liburuak argitaratzen ditugunean, jende gehiena ez du irakurtzen. Hau ikusi behar du. Ikusten du dokumentua, orduan ikusten du proba hori, eta faksimila baita ere xederoi dauka, jendea ikustea, zen bezala. Baina, errespetatu behar da, eta denetarik egon behar da, Nafarroan baita ere, noski. Oso garrantzitsua, 150 ale, eta zuen webgunean hori eskuratzeko edo ikusteko informazio osoa. Hori da. Mil esker aritz etortzeagatik. Zuei. Eta beste batetan jarrituko dugu beste kontuekin. Noski. Hurrengora arte. Bale, aio.